Zer izanen naiz, zer naiz, zer nintzen, galdera existentzialen limboan ibiltzen. Eguna nola gaua, handena ez da laua, baina lehen araua da inorrez dela amiltzen. Lurrera joan dako malkoak eskuz biltzen, gauzak ez dira ikusten ez badira sentitzen. Maite ez duenak ez du sufritzen, baina sufritu ez duenak ikasten aldu bizitzen. Azala entzuten badakigu jada, ez dakiguna da begirada batez mamia aditzen. Jakin nahi zukitzen dugu jakin ez unkitzen gara inor betiko, bizi ez bada inor ez da betiko hiltzen. Konprenitzen, ametsak erditzen, kezkak erdibitzen dira. Zer da denboratzo hiltzena, bihar biziko da ta bihar sortuko den atzo ere bizi zen. Utsuneak osatzen gaitu, osotasunak usten gaitu. Aitu, zikloan jarraitu, inoiz hasi ez dena ezin da amaitu. Bakoitzak bere xarma, bakoitzak bere karma, jakin mina beti izan da ezagutzeko arma. Zorionaren bilatzaile sutsu, atxeman nahi baduzu segi zure erroetan barna. Gure barrenetatik irten bide denak, helmuga zarenetatik bide berrienak, zango errenetatik pauso zuzenak, esperientzia txarrenetatik datoz ondori horik onenak. Etxeko sabaian ez da falta izarrik, gauza batzuk argi dira ez da erran beharrik. Jakin nahi nuke lagun zergatik egiten dugun irri elkarrekin eta negar bakarrik. Dolua ez da inoiz erraza oratzen, joanako oratzen, maitea gogoratzen. Naiz hainitzek pentsatu hasi naizela zoratzen, minak erakutsi dit poza baloratzen. Sinesten ez nuena sentitu nuen barda, barnean dudan karga arintzeko behar ba. Baina ez naiz epaiketa antzutan erori, guztia dakien hori ignorante bat da. Handi uste zantzua ikusi diet askori, diotenak zure pentsamendua ez da ongi. Ados defendazazu zeure arrazoi hori, erantzuna bat edo bi. Ai orai ez dut eus espero, gai doai berezirik balego. Norbere autua da bai bidean segizkero, joanak topatzea gero edo egotea zai. Nik uste dut ez dela kasualitaterik, inork ez duela sortzen kasualki kalterik. Ez den gisa nahi gabe jarritako katerik, betiko itxiko den aterik. Gure barrenetatik irten bide denak, helmuga zarenetatik bide berrienak, zango errenetatik pauso zuzenak, esperientzia